ISEK prestakuntza pilula, hizkuntza argia eta irakurketa erraza. 1. Irisgarritasun kognitiboa. Desgaitasuna duten pertsonen ordezkarien Espainiako batzordeak, CERMIk, adierazi duenez, irisgarritasun kognitiboa da erraz ulertzeko eta komunikatzeko aukera ematen duten ingurune, prozesu, jarduera, ondasun, produktu, zerbitzu, objektu edo tresna, erreminta eta gailuen ezaugarria. Irisgarritasun kognitiboa izateko eta komunikazioa eta informazioaren ulermena errazteko bi tresna nagusi daude. 1. Hizkuntza argia. 2. Irakurketa erraza. Biak testuak idazteko eta osatzeko moduak dira, eta informazioa ulertu ahal izatea ahalbidetzen dute. Irisgarritasun kognitiboa lehen aldiz agertzen da martxoaren 31ko 6/2022 legean. Desgaitasuna duten pertsonen eskubidei eta haien gizarteratzeari buruzko lege orokorraren testu bategina aldatzen duenean. Irisgarritasun kognitiboa irisgarritasun unibertsalaren barruan dago. Pertsona guztien ulermena, komunikazioa eta interakzioa errazteko elementutzat hartuta. Testuan ezartzen denez, irisgarritasun kognitiboa honako hauen bidez hedatu eta gauzatzen da. Irakurketa erreza, komunikazio sistema alternatiboak eta handigarriak, SAAC, SAAC, piktogramak eta eskura dauden beste giza baliabide eta baliabide teknologiko batzuk. Oraindik ez da hizkera argia hitz egiten, baina kontzeptu hori onartzeke dagoen beste lege testu batean sartuko da. 2. Hizkuntza argia. Hizkuntza argiak aukera ematen du pertsona guztiek erraz ulertzeko testu edukiak diseinatzea. Eduki bat irisgarria eta argia da 4 puntu hauek betetzen baditu. 1. Irakurlearentzat beharrezkoa den informazioa nabarmenena biltzen du. 2. Pertsonek behar duten informazioa aurkitzen dute. 3. Esaten dena ulertzen da. 4. Eta eduki hori erabil dezakete. Edozein pertsonak mezu bat ulertu ahal izatea da helburua. Edozein dela ere bere prestakuntza edo aurretiko esperientzia. ISO 24285/1 Plain Language hizkuntzargiari buruzko ISO arau bat dago. Kontuan hartu beharreko jarraibideak arautzen dituena. 2. Hizkuntzargian idazteko jarraibideak. Eduki bat hizkuntzargian egon dadin, jarraibide nagusi hauek hartu behar ditugu kontua. Testua modu naturalean eta errazean idaztea. Dokumentua modu antolatuan egituratzea. Mezu argi eta zehatzen bidez azaltzea. Erabili ohi den hiztegia hautatzea. Perpaus errazak sortzea, subjektoa, aditza eta predikatu. Parrafo laburrak erabili. Aditzak modu aktiboan eta zuzenean erabiltzea. Anglizismoak eta teknizismoak saihestea. Eta beharrezkoa den ikusizko edukia gehitzea. 3. Irakurketa erraza. Irakurketa errazari esker, kognizioko eta irakurketa ulermen zailtasunak dituzten pertsonek informazioa eskuratu ahal izango dute. Irakurketa erraza gomendatzen da ondorengo pertsonentzat. Desgaitasun kognitiboa dutenak. Kognizio eta ulermen zailtasuna dutenak. Afasia eta edo dislexia dutenak. Espektro autistaren nahasmendua dutenak. Pertsona gorrak. Beren sistema kognitiboari eragiten dioten patologioak dituzten adineko pertsona. Hizkuntza ikasten ari diren pertsona. Garapenaren nahasmendua dituzten pertsona. Analfabetismo funtzionala duten pertsona. Espainiako normalizazio elkartearen uneren bi arauk irakurketa errazaren kalitatea arautzen dute eta horrelako edukiak baliozkotzeko gomendatzen dituzte. UNE 1531/2018 ex araua irakurketa errazteko. Dokumentuak egiteko jarraibideak eta gomendioak. UNE 1531/2018 ex araua irakurketa errazarako. Dokumentuak egiteko jarraibideak eta gomendio. Araudi horiek erreferentziazko nazioarteko hainbat argitalpenetan jasotako jarraibideak eta alderdiak jasotzen dituzte. Hala nola, Inclusion Europen informazioa denontzat webko.
Hiru bat, irakurketa erraza Euskadin. 2012an, Blanka Mata irakurketa errazean adituak, irakurketa errazaren edapena, ezarpena eta garapena Euskadin proiektua aurkeztu zuen. Irakurketa erraza zertan datzan zabaltzea du helburu, eta baita ere, hirugarren sektoreko erakundeen, administrazioaren eta enpresa pribatuaren artean lankidetza eta koordinazioa sortzea irakurketa errazaren idazketa. Irakurketa erraza Euskadi erakundeak gai horri buruzko zerbitzuak eta prestakuntza eskaintzen ditu. 3. Irakurketa errazean idazteko jarraibideak. Arauek honako jarraibideak dituzte. 1. Idazketa. 2. Diseinua eta maketazioa. 3. Dokumentazioa baliozkotzea. Irakurketa errazeko edukiak idazten. 1. Egitura argia eta ordenatua. 2. Aurkibidea agiriaren hasieran. 3. Atalen tituluak eta azpitituluak sartzea. 4. Atal berri bakoitza orrialde berri batean hastea. 5. Testuak ez justifikatzea. 6. Testu edukia irudiekin orekatzea. 7. Esaldi luzera berdina erabiltzea beti. 8. Esaldi bakoitzeko ideia bat sartzea. 9. Hiztegia eta ortografia egokiak direla zaintzea. Gehien erabiltzen diren kontzeptuak erabiltzea. 10. Siglak, teknizismoak, anglizismoak edo termino abstraktuak saihestea. 11. Metaforak saihestea. 12. Zenbaki gehiegi ez erabiltzea. 13. Ekintza dakarten aditzak aukeratzea. Irakurketa errazteko diseinua eta maketazioa. 1. Tipografia eta estilo egokiak erabiltzea kognizio hobetzeko. Arial eta Kali. Letra handia eta argia aukeratu. 12 eta 16 arteko tamaina gutxi gorabehera. 3. 2 letra mota bera erabiltzea, formatuak ez nahastea. 4. Saihestu formatu bereziko letrak, hala nola xerif. 5. Kolori desberdinetako letrak, itzaltzuak eta kontraste gutxikikoak ez erabili. 6. Lerroen arteko tarte zabala utzi, gutxienez 1,5. 7. Saihestu etzana eta azpimarratu. Dokumentazioa baliozkotzea. Dokumentua ulertzen den egiaztatzeko azken fasea da baliozkotzea. Testua idaztean baliozkotze ekipo batera pasatzen da. Talde hori dinamizatzaile batek eta ulertzeko zailtasunak dituzten edo irakurketa errazean trebatzen diren hainbat pertsonak osatzen dute. Irakurketa errazeko edukietarako gomendatutako jarraibideei jarraitu zaien baloratzen dute eta beharrezkoa bada, hobekuntzak proposatzen dituzte. 3. Irakurketa errazaren logoa. Logoak irakurketa errazean idatzitako edukiak identifikatzen dituzte. Inclusion Euro erakundekoa da. Doakoa da eta edukiak erraz irakurtzeko jarraibideak betetzen dituzte eta baliozkotu dituzten pertsonak erabili dezakete. 4. Amaierako gomendioak. Beti gogoratu behar. Hizkuntza argia pertsona guztiei zuzenduta dago. Hizkuntza argiaren gakoa hiztegi egokia, egitura antolatua eta gramatikalki zuzenak diren esaldiak idaztea da. Irakurketa erraza irakurmen arazoak dituzten edo hizkuntza ikasten ari den pertsonei zuzentzen zaie. Edokiaren egokitzapenean datza gakoa. Diseinua irudiz bermatuta egon daiteke eta ezinbestekoa da dokumentuaren azken baliozkotza.